Bueno, Euskal Herria anitza da, aurrerakoia, euskalduna, feminista eta abertzalea. Ambizioa duen herria da. Etorkizun hobea, justuago eta jasangarriagoa aldarrikatzen duen jendartea osatuta. Guk herri hori maite dugu. Eta pertsona guztien askatasunak eta eskubideak babestu eta zabaltzen dituen herri librea da hori. Eta herri hori ordezkatuko dugu Madrilen, herri honen honena. Horregatik berriro ere, zure konfiantza gugan jartzea eskatzen dizut. Printzipioak ditugulako, hitzekoak garelako, entzuten dakigulako, eta bereziki soluzioak eskaintzen ditugulako. Aurrera jarraitzeko indar gehiago behar dugu. Eta zuengatik gehiago egiteko, zuekin gehiago egiteko. Eta ziur naiz, uztailaren 23an berriro egingo dugula.